Publizitate komertziala, kazetaritzaren hastapenetako kontu bat dela ez dago dudarik. Prentsa izan zen publizitate testualaren lehenengoetako euskarria. Testua zen ezaugarri nagusia publizitatearen hastapenetan. Garai haietako iragarkiek oso baliabide gutxi izaten zuten. Gehienetan, errimadun apaldiak edota ekaiaren kualitateari erantzitako adjektiboak izaten ziren iragartzeko lanabez bakarrak. Gero, 19. mendeaz geroztik, merkatuaren eremuak irabazteko borrokan diharduen publizitate kompetitiboa agertzen da. Gizartea bera, kompetitiboa izaki, publizitate erasokor berri bat antzematen da, zeinaren helburua arerioa suntsitzea den. Dagoeneko, publizitatearen helburu zuzena ez da gizabanako kontsumitzailearen maila kontzientea eragitea behar berriak planteiatuz, baizik eta bere maila azpikontzientea eragitea. Horretarako, bezero horren nahi erreprimituak eragiten ditu. Hortik, sexualitateari, oldarkortasunari edota garaipen gogoari egiten zaizkion keinuak. Azalpen historiko labur honen ondoren, hitz egin dezagun publizitate kanpainaz. Publizitate kanpaina definitzeko lau kontzeptu azalduko dizkizuet. Publizitate kanpaina mezu publizitario multzo bat. Mezuek modurik egokienean adieraziak behar dute izan. Mezuek, forman ezpada ere, helburuetan batasun argia erakutsi behar dute. Kanpaina aldez aurretik erabakitako epe baten barruan garatzen da. Publizitate kanpaina orotan, bost aldi bereiz daitezke. Lehenengo aldiari ikerketa aldia deritzo eta bertan oinarrizko hiru faktoreak ikertzen dira. Zer iragartzen den, alegia ekaia, zertarako iragartzen den, alegia kanpainaren helburuak. Zeinentzat iragartzen den, alegia kontsumitzailea. Zer, zertarako eta zeinentzat beraz. Bigarren aldiari, estrategiaren aldia deritzo. Aurreko aldian lortutako emaitzak oinarritzat harturik ondorioak aztertuko ditugu. Aldi honetan bi estrategia bereiziko ditugu. Alde batetik, sorkuntzaren estrategia dugu kanpainaren argudioa zehazteko eta diseinatzeko. Aldi honetan, kanpainaren girotzea eta erakutsi nahi dugun irudia erabakitzen dira. Hitz batean esan da, nola iragarri gure ekaia. Beste alde batetik, bitartekoen estrategia dugu. Estrategia hau erabiliko ditugun euskarriak eta bitartekoak erabakitzean datza. Publizitatearen bitartekoak mezuak bezeroari helarazteko moduak dira. Eta euskarri publizitarioak bitarteko bakoitzak erabiltzen dituen teknikak. Hitz batean esan da non iragarri gure ekaia. Datu hauek guztiak eskura ditugula, kanpainaren aurrekontua egiteko moduan gaude. Aurrekontu honek esaten digu zenbat diru inbertituko dugun gure ekaiaren publizitate kanpainan. Nola eta non iragarri eta zenbat inbertitu beraz. Estrategia eta aurrekontua erabaki ondoren,
errealizazioaren aldian sartzen gara buru belarri. Aldi honetan, mezua transmititzeko beharrezkoak diren elementu ezberdinak gauzatzen dira. Grafikoak, telebistarako iragarkiak, irratietan jartzekoak, hormirudiak eta bar. Azterketa, estrategia eta errealizazio aldiak burutu ondoren, zabalkunde aldiarekin hasten gara. Aldi honetan, bitartekoak eta euskarriak sailkatzen dira eta egutegi bat zehazten da. Egutegian, mezuak noiz zabaldu, euren frekuentzia, erritmoa eta kanpainaren iraupena zehazten dira. Hitz batean esan da, noiz iragarri gure ekaia. Kanpainaren epea bukatzean, haren ondorioak jakiteko ordua iristen da. Kontrolaren aldia deritzo. Aldi honetan lortutako emaitzak neurtzen dira, eta hasierako helburuekin alderatzen. Alderaketa horren arabera, erabaki berriak hartzeko moduan izango gara. Seguru nago, behin baino gehiagotan entzun duzuela salmentaren estrategia hitz egiten. Enpresen munduan, estrategia hitza askotan erabiltzen da. Salmentaren estrategiaz, edozein ekaik merkatuan egiten dituen urratsen jarraipena adierazi nahi da. Alegia, ekaiaren ideia bururatzen denetik, eraldatzen edo baztertzen den arte. Estrategia honen lehenbiziko urratsa ekaia merkatuan sartzea litzateke. Urrats honek irauten duen bitartean, enpresak ekaia ekoizten du, egituratu duen kanpainaren bidez ezagutzera ematen du eta banaketa sarearen salmenta tokiak ezartzen ditu. Bigarren urratsari azkuntza deitzen diogu. Urrats honek irauten duen bitartean, publizitatearen emaitzak jasotzen ditugu. Urrats erraza da, banaketa eta ekoizpenari dagokionez. Dena arindoa. Kontuan izan beharreko bakarra kompetentzia da. Ez zaigu komeni beste norbaitek gure ekaiaren antzeko bat merkaturatzea. Azkuntzaren urratsa gainditu ostean finkapen urratsa emango dugu. Hauxe da aldirik egonkorrena. Gure salmentak bide honetik doaz eta ezagutzen dugu gure ekaiaren merkatua. Orain, gure xedea merkatu hori zabaltzea, ekaia hobetzea eta ekai berrituentzat kanpaina berriak prestatzea da. Urrengo urratsari saturazioaren urratsa deritzo. Dela gure ekaia dagoeneko mundu guztiak duelako, dela dagoeneko ez duelako interesik, dela beste norbaitek ekai hobea lortu duelako, kontua da gure ekaia ez dela dagoeneko errentagarria eta irabaziak baino gehiago galerak ekartzen dizkigula. Oraintxe da une aproposa, gure ekaia hobetzea ala merkatutik ateratzea komeni den erabakitzeko. Honaino gaurko nire jarduna. Bukatzeko zera esango dizuet. Marketing sailaren eginkizunak bere biziko garrantzia du enpresaren etorkizunarentzat. Kalitate handiko ekai bat ekoiztea bezain garrantzitsua da ekai hori saltzea. Ez ahantzi, bata bestea bezain garrantzitsua. Ez gehiago, ez gutxiago. Eskerrik asko Aintzane. Beno, lagunak, gaurko ere bukatu dugu. Ze, Aintzane, hartuko aldugu freskagarri bat Beheko tabernan. Eskertzen dizut gonbidapena, gustora hartuko nuke. Baltzatozte, bai, guazen denok.